Bueno, koltxoi bat ari gara egiten, artilezko koltxoia, eta bueno, prozesu guztia. Hasi gara artila txarrantxan, kardan sartzen, eta hori irekitzen du pixka bat, akotxatu egiteko. Ondoren, jartzen dugu, telaia lehendik moztuta dago, neurriekin, eta jartzen da telan gainean, banatzen da nahiko berdin gelditzeko. Orduan ja tela gainetik jarrita, orain hasten gara ixten. Algodoizkoa ari nahiko resistente batekin josi egiten ari gara bai. Lehenengo lau aldeak itxi eta ondoren tentsioa emango zaio. Eta zer nolako berezitasunak dute artilezko koltxoiek? Beti erabili dira, artila gertuko produktu bat dela, hemen dugun produktua, eta lehen hori eskuan zegoen guztia erabiltzen zuten, eta gero deskantxurako kuadrilade oso nahi ditu, hezetasuna regulatzen du, eta artila onura asko ditu deskantxuan. Utziki ditut, sartu tela 3 behatz, barrura, dobladillo bezala, eta gero utzi behar ditut beste 4 behatz, eta hortik aurrera ziko naiz josten. Koltxoian dimentsioa 1,20, bider bat 82 zentimetrokoa da, izanen da. Eta gutxi gora bera, zenbat artila behar izan da barruan dagoen guzti hori osatzeko? Gutxi gora bera, 18 ardiren artila erabiltzen da. Ez dakit zenbat kilo zehazki.